Kristo erroki jauna, erroki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoioz, jainko alguztigun eta errokitsua, lur honetako gauzen ardura, ez dezagura eragozten izan, zure semeari bidera gogotsu irtetzeko, eta eraman gaitzazu jainkozko jakituriaren irakaspenez, zure semearekin bat egitera, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrek bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
eta haren horietakoen lokarriak eskatzeko ere. Nikurez bataiatu zaituzte, haren ordea Espiritu Santuaz bataiatuko zaituzte. Jankak esana. Abenduan protagonista berezi bat dugu Joan bataiatzailean. Berak alde batetik Jesus aurkeztu zuelako. Berak izan duzan itunzaharreko azkeneko profeta. Profetek edukitzen zituzten bi ezaugarri bezala. Lehenengoak iragartzen zuten Mesias salbatzailea etortzeko zela. Eta Joanek hala egin zuen, baina bertan zegoela ere. Jordan ibaian bataiatuz. Eta profetek edukitzen zuten bigarren ezaugarria izaten zen, hain zuzen ere, bere garaiko bizioak, injustiziak salatzea. Oso modu bereziak, ahulenak, txikienak, boteretsuengatik babestuz, defendatuz. Eta Joan bataiatzaileak ere, ez zuten inongo erreparorik izan, bere garaiko Herodes erregeari gauzak aurpegira esateko ere. Hala ere, izugarrizko errespetoa zioten denek itzal handiko gizona zen. Ez bere diruarengatik, bere kanpoko itxurarengatik edo bere boterearengatik. Baizik eta bere autentizitatea, bere austeridadea, bere benetakotasuna, horrexek ematen zion indar berezia Joan bataiatzaileari. Ikusten dugu, gaurko ebangelioan agertzen zaigu, basamortuan egoten zela. Basamortuan egotea gogorra da. Bero handik egiten dituelako, bakartatea dagoelako, ezer ez dagoelako. Eta basamortuak pertsona egiten du zaitu. Pertsona indartsua ateratzen da horako esperientzi baten duen. Alde batetik, bere barne bizitza aberastuz, jangoikoarekin bat eginez egoten zen basamortuan Joan bataiatzailean. Bestetik, mundu montako gauzak ere, nolabait ere, enperatuz. Bere usteidade horretan, esaten digu, gabien barruz jantzita, eta matxin santuak eta eztiak jaten zituela. Pertsona austeroa zen eta horren bereak ematen zio bere autoritatea, bere itzala beste aurrean. Eta jende asko egoten zen Joan entzutera ea zer zioen eta batez ere bere bihotzak prestatzea. Ekamendu markazio eskatuz eta Joanen batailua onartuz. Horregatik, esan genezake Joanek egiten zuen karaxia, Joanek otsegiten zuena, hain zuzen ere, urra ezazuen bidea jaurlarentzat, zuzen du haren bideskak, bidea prestatzeko. Eta horregatik, abenduan ezinbestekoa dugu Joan bataiatzailea, berak hortara bideratzen nahi gaitu. Gure bihotzak prestatzea, jangoikoa onartzeko. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, jangoikoaren etorrera, jangoikoaren salvazioa, gurekana lehenatik etorretik. Horregatik, abenduatiko oihu hori, abenduatiko otoitz hori, denok egin egunan, zatoz Jesus jauna, Joanek erakusten ditu bezala, egiten saiatu behar dugu. Sinisten dut jangoiko eta guztiun, zero durrek egitea. Pontzio Pilatoren menpean nekatuak
berrogetara jaitsi eta 3. egunean hien artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoikoita guztiuraren eskuinaldean jaririk dagoena, handik biziak eta hiek epaitzera etorriko dena. Eta orain egin ditzagun gure eskariak. Gaurko meza santua bereziki kontutan hartuko ditugu. Aste honetan diren Marikruz, Salaberria, Eskudero, baita ere Maria Dolores Iriarte, Serenino Apesetxea, baita ere kontutan hartuko ditugu Saturnina, Salaberria, Zubiri, baita ere Bientxu Tomasena Salaberria, bigarren urte horrenean, Manolo Aizkorbe Salaberria, Garenean, Xavier Tomasena jaunak ere baitan hartu eta handik gurean egin izaten eskatezagun jaunari Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Bigundu zaitzatela jauna gure otoitz eta eskaintza apalauek, eta gure merezimendurik ezin aitatu degun ezkero, zure errukiak lagun dezaigula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituaren bihotza. Eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu Jaungoiko albuztidu metieneko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Bera behin apalik etorri zen gizon egina zure betidaniko asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da, aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugu saria. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin eta zerubotate guztiekin, zure aintzari horatzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalotoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza da, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolari. Hau da sinistena. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gertuzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure antzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean joan diran gure sentideak. Ez horretan, bereziki, Marikruz, Salaberria, Eskudero, Saturnina, Salaberria, Zubiri, Severino, Arpezetxea, Maia Dolores, Goiarte, Irentxu, Tomasena, Salaberria, Manolo, Aizkorbe, Salaberria, Xavier, Tomasena. Eta hildako guztiak arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkindu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria Toatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honek bitartez, honekin eta honekar, zure eta Jangoikoan Espíritu Santuarekin batera, gozeta zaintza guztietan,
maiguzu bakea gure egunotan. Zure rukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaigaudela. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea.
egin dezagun otoitz. Euskaristiako espiritu kanarioen eta serik otoitz egiten dizugu jauna. Erakutsi zaiguzu sakramentu honetan parte hartu dugunoi, lurreko gauzak zentzuz erabiltzen eta zeruko ondasunak baitatzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Datorren asteartean, Ama Birjina sortzez garbi ere prestaguko izango da eta meza emango dugu Ama Birjina bezala. Gero datorren aldean ere, abenduko hirugarrena. Jaun zuekin, bere zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak zoazte jaunaren bakean. Jauna da zurekin, dedikatuaz